hitza emango diogu Xabier Barandiarani, Deustuko Unibertsitateko irakaslea, eta gaur ekarri duen hitzaldia Jose Azurmendi, nazio edukiak eta naziogintzaren etorkizuna Euskal Herrian. Egunon guztioi, eskerrik asko, gonbidapenagatik. Hore bada niretzako hemen gaur hizlari moduan egotea, entzule moduan askoz gustorago egongo banintz ere. Eta esan behar dut, aspalditik jarraitu dela Jose Azurmendi eta miresmen handia dio dela egin dituen lanagatik eta egin dio Euskal Herriari egin dion ekarpenagatik. Horrekin batera esan nahi dut baita ere asko pozten naizela, euskara hutsean egiten ari den kongresu bat egin ahal izatea kasik mirari bat iruditzen zait Euskal Herrian, hau ere zerbait agonikoa da, behar bada, baina poz handia sentitzen dut eta gainera sakonera hontan egina. Ni ikuspuntu soziologiko batetik arituko naiz eta beraz askoz azele behar bada maila azaleagokoan, baina gustatuko litzaidake hausnarketa labur bat egitea, lehenik eta behin Jose Azurmendiren nazio edukietatik abiatuta, eta bereziki gaur egungo politikagintzari buruz edo gaur egungo herrigintzari buruz aritzea gustatuko litzaidake eta nire irakurketa bat egitea. Lehenik eta behin nik Jose Azurmendi gustokoa dut, zeren ni ere modu naturalean lehenengo euskalduna sentitzen naiz. Eta herritarra sentitzen naiz, euskal herritarra. Eta ez hiritarra, herritarra. Eta Josek askotan ondo esan duen bezala, hiritartasuna emandako zerbait da, norbaitek inposatutako zerbait edo onartutako zerbait, baina edozein kasutan emana da, eta herritartasuna badain zuzen ere, kultura komunitate batean egituratzen den, saretzen den, ehuntzen den giza kondizio komunitario bat, elkartzezko bat. Eta beraz, asko interesatzen zait konzeptu hori gero esango dudan zerbaitegatik. Niretzat Jose Azurmendiren naziogintzari buruzko azterketan gehien gustatzen zaidana da hain zuzen ere egiten dituen konzeptualizazioak. Gutxiago gustatzen zaizkit gero politikagintzari buruz egiten dituen azterketak eta bereziki herri estrategiari dagozkionak. Baina konzeptualizazioari dagozkionak izugarri gustatzen zaizkit. Lehenik eta behin uste dut importantea dela hain zuzen ere modernismoaren inguruan nazio estatua, 19. mendean egituratzen diren nazio estatuak nazionalismoari buruz egiten den azterketa guzti horiei egiten dien kritika. Ni ere bat nator, ez naiz Herodotorenaino joango, baina bat nator, badela naziotasun natural bat, naziotasun kultural bat, prepolitikoa dena, eta hain zuzen ere egitura politikoarekiko bereizi egiten dena. Eta uste dut bereizketa hori klabea dela, hain zuzen ere, bereziki gure herri etorkizunari buruz hausnarketa egin ahal izateko. Besteak beste, eta gero adieraziko dudan bezala, gure fede guztia egituratze politikoan jartzen balin badugu, edo egituratze, edo erakundetze politikoan jartzen balin badugu, arrisku handia daukagulako, hain zuzen ere, gure nazioa edo gure herria, gure komunitate nazionala, komunitate politiko oraindik bihurtu gabe dagoena, edo erdizka bihurtua dagoena, ezertan gelditzeko. Eta beraz, nik uste dut, lotura hori badago, zalantzari gabe herri, nazio eta komunitate politikoaren artean, baina konzeptu bezala bereiztea iruditzen zait importantea dela. Importantea den bezala bereiztea, logika berean, herritartasuna eta hiritartasuna. Orain, ez dakit oso modan dago, azkenengo urteetan munduko hiritartasuna aitortzea eta munduko hiritartasunik ez dagoelako
ez dagoelako hori aitortzen duen egitura politikorik. Eta normalean horren atzean ezkutatzen da konplejo, nire iritzirako konplejo handi bat, eta seguraski baita ere, komunitatean oinarritzen diren nazioekiko mespretxu edo errespetu falta bat, gehienetan nazio eta estatu hegemonikoek martxan jartzen dituzten produkzio simbolikoetan oinarrituta dagoena eta seduzituta dagoena. Edozein kasutan, nazio kulturalaren inguruan, nazio kulturala eta nazio politikoaren harreman hortan, nire iritzirako matiz pare bat sartzea komeni da. Alde batetik, ez dago nazio kulturalak aurrera egiteko baldintzarik, egituratzerik, baldin eta nazio politiko bihurtze ez bada maila batean. Alegia, Jose Azurmendik esaten duen subjektibitate hori hartzen ez balin badu, eta bere buruaren jabe egiten ez balin bada. Esango nuke, behar bada bere lanetan ez dela horren beste ikusten, baina aztertzekoa izango litzatekeela baita ere, zenbateraino, 19. mendeko nazio-estatu konzeptueri Gellnerrek aztertzen dituen eran, edo Andersonek aztertzen dituen eran, neurri handi batean egozten zaion kritika, alegia zenbateraino nazionalismo hori justifikatua datorren estatu bat sortzeko, edo egitura politiko jakin bat sortzeko, neurri handi batean kritika hori egiten danean eta urruntzen denean nazio naturalaren ikuspegia gailenduz, ez dakit zenbateraino alde batera uzten den elementu bat behar bada importantea dena. Eta da, edozein egitura politiko estatu ez denak ere, zerikusia du historian zehar nazio egituratze hortan. Baina hortaz pixka bat prestinditu egiten da. Gero nahi balin bada, eztabaidan hitz egingo dugu honen inguruan. Gehiegi luzatu gabe. Neri asko interesatzen zait, esan bezala nazio politikoaren konzeptu hori, hain zuzen ere, zenbateraino herri bat bere buruaz jabetzen den konturatzeko. Eta hor, zalantzari gabe egituratze politikoak garrantzia du. Baino, nazio politikoaren inguruan Jose Azurmendik bi hausnarketa egiten ditu. Alde batetik ikuspuntu subjektibo batetatik, kontzientzia hartzea, eta beste alde batetik egitura politiko bat geureganatzeko izan genezaken gaitasunaren arabera. Eta horren inguruan garbi dagoena da Euskal Herriak azken, 20. mendean, porrot egin duela. Ez duela arrakasta handiegirik izan. Edozein kasutan, hortik abiatuta, ideia bat jarri nahi nuke mahai gainean. Niretzat klabea da, herri batek bere biziraupidea ziurtatuko badu, botere maila bat beharrezkoa du. Eta botere hori ez da bakarrik sortzen, daudan ere tesia edo aipatu nahi nuena, ez da sortzen bakarrik egitura politikotik, baizik eta herriak berak autoeratze, autoerakundetze, instituzionalizatze, bere prozesu propioak sortu behar ditu. Eta nazio-estatuaren logikak ekarri duena da, eta hori Jose Azurmendik ondo adierazten du, neurri handi batean egitura politikoaren logikak gainontzeko bizitza esparru guztiak nolabait ere hartu dituela. Orduan, konzeptu hauek, iruditzen zaizkit, Josek lantzen dituen konzeptu hauek, iruditzen zaizkit gaur pertinentzia handia daukatela eta balio handia daukatela hain zuzen ere ulertzeko zer gertatzen ari den eta nora goatzen. Alde batetik, naziotasun naturala, komunitate kulturala, hizkuntzak zalantzari gabe hor erdigunea hartzen du. Ni abertzalea naiz, baino euskal abertzalea naiz. Baina euskal abertzalea baino lehenago sentitzen naiz euskalduna. Eta euskalduna izatea ez da niretzat bakarrik euskeraz hitz egitea edo euskeraz jakiteanik, euskeraz bizi naiz. Baina euskeraz bizitze horrek hizkuntzatik haratago edo hizkuntzaren baitan biltzen ditu hainbat balio, jokatzeko modu, interakzio sistema, eta horrek, Azurmendik berak aitortzen duen bezala, kultura hizkuntzatik, komunitatea hizkuntzatik haratago dauen zerbait da. Baina edozein kasutan, hizkuntza komunikazio sistema bezala, komunikazio egitura bezala, komunikazio depositu bezala, ezinbesteko ardatza da hain zuzen ere, herrian, ezinbestekoa da komunitatean, eta ezinbestekoa da Euskal Herrian. Eta bereziki azken 40 urte hauetan,
transizio politikoaz geroztik, gailentzen ari dira gure herrian, hizkuntzaz prescinditzen duten, hain zuzen ere, teoriak, ikuspegi politikoak. Eta baita ere alderdi politiko abertzaleetan. Eta nahi horrek, egia esan, asko kezkatzen hau, zeren, ni euskalduna ez banintz, ez dute Euskal Herria euskerarik gabe ulertzen. Eta iruditzen zait, zentzu handirik ez dula, niretzat, horrek ez du esan nahi, beste entzat ez lukenik izan behar. Sarrera hau egin ondoren, gustatuko litzaidakena da, pixkat egoeraren irakurketa bat egitea, elementu hauek jorratuz. Eta gero garbiago ikusiko da zergaitik geureganatzen ditudan elementu hauek. Alde batetik, transizio politikoan ardazten diren bi bide, nolabait ere, herriari edo herri komunitateari edo nazio komunitateari erantzuteko abertzaletasunaren baitan, alde batetik abertzaletasun historikoaren baitan, eta beste alde batetik ezker abertzalearen baitan, bi estrategia horiek 40 urte geroago agortu egin dira. Agortu egin dira, naiz eta beren virtualitateak izan dituzten. Zergaitik agortu dira? Nere iritzirako agortu dira, nagusiki 3 gauzengatik. Alde batetik, zalantzarik gabe, demokrazia liberalaren krisiak eta globalizazioaren testuinguruak, lehen Eduardok aipatzen zituen hainbat eta hainbat arrazoi hortan, nik Bauman irakurri dut soziologo bat ekartzeagatik, eta dudarik ez dago globalizazioaren testuinguruak, ekonomiaren desmaterializazioak, desnazionalizazioak, sekulako eraldaketa ekarri duela, hain zuzen ere gure komunitatera, gure herri izatera. Eta horrek zalantzarik gabe desaktibatu egin du, neurri handi batean, bi erantzun horiek legitimatzen zituen base soziala. Eta hori da oinarrian etaren amaieraren aurrean dagoena, eta hori da neurri handi batean baita ere euskal erakunde sistemaren ustutzearen arazoaren oinarrian dagoena. Alegia gizartean bertan eman den eraldaketa sakona, eta neurri handi batean herri bezala ditugun mekanismo faltak horri aurre egin alizateko. Eta mekanismo horiek bi eratakoak dira. Alde batetik dira mekanismoak zerikusia dutenak estatu egiturak ez edukitzearekin, eta beraz gure herri produkzioa garatzeko sistemak falta dira, eta horrek esan nahi du, neurri handi batean, geroz eta gutxiago garela, geroz eta ustuago garela, geroz eta gaitasun gutxiago dugula, eta gero, mendebaldeko gizarte industrialduetan eman den prozesu berak, gizabanakotze prozesu horrek ekarri du baita ere komunitatearen ahultze ikaragarri bat. Eta momentu honetan, krisi momentu garrantzitsu batean gaude. Eta krisi momentu hortan, nik esango nuke, azpimarratu nahi nituzke, hain zuzen ere, nola ikusten ditudan, oinarrizko egitura batzuk guretzat importanteak direnak. Lehenik eta behin, uste dut importantea dela, esatea, Euskal Herrian, momentu honetan, nazio komunitatearen ahultze nabarmen bat eman dela. Eta ahultze horrek bere produkzio sistema, bere izatea, birrekoizteko, produzitzeko gaitasunak kentzen dio. Bigarren elementua gustatuko litzaidakena aipatzea da ahultze prozesu hortan, ikuspuntu politiko batetatik, ez bakarrik ikuspuntu kultural batetatik, baizik eta ikuspuntu politiko batetatik, eman da sekulako gizabanakotzea, eta gizabanakotze horren ondorioz, eman da gizabanakoaren expulsioa sistema komunitariotik, sistema komunitario politikotik. Eta horrek neurri handi batean, komunitate politikoa ahuldua uzten du. Ahuldua uzten du, indargabetua uzten du. Eta indargabetua uzten du baita ere, edozein egituratze politikoren aurrean kontrol demokratikoa ariketa bezala ejertzitu alizateko edo desarroilatu alizateko. Eta uste dut hau
sekulako eraldaketa dela gure herrigintzan eta gure euskal herrigintzan. Gizabanakotzeak eta hain zuzen ere gaur gogoan daukat, orain dela urte asko nola Almond eta Berbak idatzi zuten kultura zibikoaren inguruko liburuxka bat, eta bertan nola esaten zuten kultura politikoaren azterketa bat egitean, esaten zuten sistema demokratikoetan kultura demokratikoa garatzen dela, noski nazio estatua zeukaten buruan edo egitura politiko establezituak, estatuak, eta aldiz egitura demokratikoak ez zituztenetan desarrollatzen zela subdito kultura bat edo ez. Gaur, esango genuke, neurri handi batean, herritartasun hori ordezkatua izaten ari dela kontsumitzailearen figuratik. Eta kontsumitzailearen figura horrek ez du bakarrik kontsumitzen, ez dakit, supermerkatu batetara joaten danean esle ontzi bat, baizik eta kontsumitzen du baitere politika. Eta politikarekin gizabanako bakoitzak, gizabanako euskaldunok dugun harremana, geroz eta kontsumoko logika horri erantzuten dio. Eta uste dut horrek neurri handi batean baldintzatzen duela gure etorkizuna. Bigarrena da, egitura politikoen demokrazia liberalaren krisiaren ondorioz neurri handi batean, eta globalizazioaren ondorioz, merkatuak duen indarra bitarteko, egitura politikoak daukaten transformazio, eraldaketa gaitasuna, neurri handi batean anulatua gelditzen ari da. Eta gaur, eragitura publikoak zerbitzu agentzia bat gehiago dira, komunitatea babestu eta eraldatzeko egitura bat baino gehiago. Hau pixkat afirmazio edo baieztapen bortitza izan liteke, eta horrelako hitzaldietan beti gauza batzuk esageratzen dira hobeto ikusi ahal izateko, baina ez dut uste, hain zuzen ere oso urruti nabilenik nire iritziz, errealitatetik. Erakunde sistemak hain zuzen ere komunitatea babesteko elementuetan erabat aula agertzen dira, adibidez hezkuntzan, gure hezkuntza sistemaren frakasoa evidentea da, edo iritzi publikoa egituratzerako garaian, ikusi besterik ez dago gure komunikazio espazioaren kontrola galdua daukagula, eta Euskal Telebista geroz eta gehiago anekdota bat bihurtzen ari zaigu. Egoera hortan, gure Euskal erakunde sistemak nazio gintza, komunitate natural hori, Azurmendiren hitzetan, komunitate politiko egituratzeko duen gaitasuna, erabat ahuldua gelditzen ari zaigu. Ez horrela, zerbitzu agentzia bezala. Ez horrela, konsumoko objektuak eskaintze aldera. Kasu hortan, herritarrek, hain zuzen ere, Euskal erakunde sistemarekiko duten legitimazioa, beste edozein, herritar, beste edozein sistema politikoek dutenekin konparatuta, ona da eta osasuntsua da. Eta ez dut esango nik hori txarra denik, zeren azkenean gure gizarte bizitza egituratzeko ari diferenteak, struktura diferenteak behar dira, baina nik esango nuke ikuspegi honek, berak, hau konsolidatzen balin bada herri egituratze bezala, sekulako arriskua dakarrela gure herri etorkizunerako. Eta esango dut zergaitik. Gaur justu beste mintegi batean aurkezten dudan ikerketa bat bitarteko, geroz eta garbiago ikusten da jendeak, biztanleak, Euskal Herrikoak, Euskal Erkidego autonomoko ikerketa bada, baina berdin da, hain zuzen ere, nola islatzen duten, nola bisualizatzen dituzten gure erakunde sistemak. Eta bisualizatzen dituzte zerbitzu agentzia bat bezala. Eta beraz, legitimatzen dituztenean ere, konzeptualizazio horren baitan legitimatzen dituzte gero eta gehiago. Eta Espainiako estatuari hori izugarri interesatzen zaio. Zeren horrek, esan nahi duelako hain zuzen ere, deszentralizazio administratibo bat bailitzan jokatzen dugula praktikan, eta ez daukagula produkzio edo nazio produkziorako kapazitatea komunitate politiko bezala. Hori da, bigarren krisia edo aipatu nahiko nukena. Hirugarrena, lehen esan dut, baina importantea iruditzen zait, espazio publiko hori gabe gelditzen ari gara. Gaur, espazio publiko bat dago hemen, eta segurazki elkar ulertzen gara. Gustora egon naiz, Eduardoren hitzaldia entzuten, euskeraz, eta gainera sakonera horrekin oso goza
interesgarriak esan ditu, baina gure espazio publikorik ez dago. Herri bezala, espazio publikorik ez dago. Eta ez da hori bakarri baizik eta espazio publiko hortan objektuak sartzeko daukagun gaitasuna geroz eta txikiagoa da eta geroz eta folklorikoagoa da. Joxe Azurmendiri entzunion behin, anekdota bat oso ondo errebelatzen duena egoera hori, guain dela urte asko. Eta da, hain zuzen ere, gai politikoen inguruko eztabaida batean, gaztelerazko eztabaida batean, eztabaida berri bezala agertzen ari zen hainbat eta hainbat gauza. Eta Joxe Azurmendik esan zuen, guk gai hoien inguruan, orain dela 30 urte eztabaidatu genuen, baina eztabaidatu genuen euskeraz. Eta etzen nunbait, jendea gehiegi konturatu. Eta gaur egun ere, iruditzen zait, horrelako zerbait gertatzen dela. Nene asko kezkatzen hau, hain zuzen ere, espazio publiko hori egituratzeko daukagun gaitasun faltak. Zeren hor, uztartzen dira bi gauza. Uztartzen da, hain zuzen ere, estatuak, hain zuzen ere, gure espazio politikoa, publikoa, kontrolatzeko duen gaitasuna geroz eta handiagoa da, hori biztan da, baina bestalde batetik, espazio publiko horren izaera komuna ere ahuldua dator, neurri handi batean, gure interakzio sistemak erabat fragmentatuak datozelako, bereziki globalizazioaren testuinguruan eta informazio teknologia eta komunikazio teknologien bitartez. Eta horrek, hain zuzen ere, ahuldu egiten du, lehen Eduardok aipatzen zuen, komunitatea egituratzeko dauden arazoetan. Eta azkenik, gustatuko litzaidake, laugarren elementu bat aipatzea, eraldaketa hau konsolidatzen duena. Eta da, hain zuzen ere, errealitatea sortzeko oso modu diferenteak sortzen ari dira. Realitatea produzitzeko modu diferenteak sortzen ari dira. Eta beraz, gaur errealitatea ez da noski masa moduan produzitzen, baizik eta Baumanek dion bezala, edo Putnamek dion bezala, modu likidoan gaseosoan produzitzen dugu. Beraz, eraldaketa sakon baten aurrean gaudela iruditzen zait. Eta eraldaketa horren aurrean, jarrera diferenteak hartzen ari dira. Eta nik badira bi jarrera sekulako amorrua diedanak. Eta Jule Goikotxea ez dago, provokatzeko gogoan neukan, ez da, pena sentitu dute zetortzea, ez berarekin eztabaidatzeagatik, berari entzuteagatik, nire iritzirako berak egiten dituen lanak oso interesgarriak dira, eta gainera, hainbat eta hainbat lan harinetatik urrun, sakon eta benetan estimatzen dudan egilea da, eta jarraitzen dudan egilea da, eta kasik ezertan ados ez nagoen egilea da baita ere. Baina horrek ez diokentzen bere balioa inondik inora ere aitortzen dio dana. Horrelako kondizio batean, geure burua engainatzeko sekulako arriskoa daukagu. Eta badira bi engainu, nire ustez, onartu beharko ez genituzkenak. Lehenengo engainuak dauka zerikusia sistemak ematen dizkigun baliabideetara egokitzea, hain zuzen ere egokitzapen hori aukera bakar bezala ulertuta eta erakutsita. Ez dut honekin esan nahi sistemaren barruan jokatu beharreztenik. Alderantziz, ni abertzaletasun historikoaren tradizioko pertsona naiz, gainera ez naiz ezker ideologiarekin identifikatzen den pertsona, eta Eusko Alderdi Jeltzaleko alderdikidea naiz gainera. Baina, nire iritzirako sekulako arriskua dago, pragmatismoaren eta posibilismoaren izenean, sekulako transformazio konzeptuala onartzeko. Eta hobeda, indarrik ez daukagula aitortzea, eta geureari eustea, neurri handi batean, hain zuzen ere, aurrera egiten dugun ideian, inongo aurrerapenik ez egin, eta gainera, nolabait ere, gure etorkizuna hipotekatzea baino. Eta nik honi sekulako beldurra diot. Hori da, arrisku bat, mai gainean dagoena. Eta badago bigarren arrisku bat. Eta da, modu klasikoan indarrak akumulatzeko pretensioarekin, hain zuzen ere, konfrontazio demokratiko bat, gure komunitatea eta gure nazioa eta gure komunitate politikoa egituratze aldera, pentsatzea
munduan sortzen diren kontraesan guztien bilgune bihurtu behar degula, eta kontraesan guzti horiek egituratzen dutela, hain zuzen ere subalternitate modu edo eredu guzti horiek egituratzen dutela gure herrigintza eta gure naziogintza. Uste dut hori dela baita ere arrisku bat ekidin beharrekoa. Niretzat, gaur bada gauza bat, lehen 4 elementu aipatu ditut krisi bezala, baina beste zerbait esate ere gustatuko litzaidake, eta ja bukatze aldera joango naiz. Gaur, egitura politikoaren krisia bizi baldin badugu, eta nazio identitatearen krisia bizi baldin badugu, dudarik gabe nazio identitatea eta egitura politikoaren arteko bitarteko hori egiten duten alderdi politikoen sekulako krisia bizi dugu baita ere. Eta krisi hori askok hitz egin du politikaren privatizazioari buruz eta politikaren pribatutasunari buruz. Krisi horrek arriskuan jartzen du, nire ustez, baita ere, etorkizuneko herrigintza. Eta ni alderdi politiko bateko kide naiz da, uste dut badakidala zer esateren naiz. Alderdi politikoak beharrezkoak dira, baina alderdi politikoak gaur, elizak bezala arazo bat dauka, eta da bere superbibentzi propioa, oso joku zelai zarbailduan ziurtatzeko energia gehiegi gastatzen ditu interes orokorraren gainetik. Eta hau gertatzen ari zaie alderdi politiko guztiei eta familia abertzale handieneko alderdiei baita ere. Bai Eusko Alderdi Jeltzaleari eta baita ere Ezker Abertzaleari. Eta uste dut hau sekulako arriskua dela, zeren ez duelako uzten, hain zuzen ere etorkizuneko herrigintza zutabetzeko edo bizkarrezurtzeko benetako dimensioa non kokatu behar den. Eta ontara nator, hain zuzen ere zaudan niretzat gauzarik importantena. Niretzako gure herri ekimena, gure komunitatearen sorkuntza, ezin dugu fede guztia jarri egitura politikoaren sorreran. Guk ez daukagu indarrik momentu honetan egitura politiko propio bat edukitzeko. Ez da denok elkartzen balin bagara ere, eta ez da denok 124 orduak hortan pasatzen balin baditugu ere. Ez gaude fase hortan. Eta beraz, nire iritzirako momentu honetan lehenetsi beharrekoa da hain zuzen ere konzeptualizazioa, eta ez horren beste estrategia politiko horren ondorioz egituratzen diren hain zuzen ere markoak. Ez daukagulako indarrik, ez dugu lortuko erabakitzeko eskubidea edo autodeterminazio eskubidea egitura politiko berrian sartzea. Ez estatus politiko berrian orain legebiltzarrean hitz egiten ari den, eztabaidatzen ari den egitura politiko horren inguruko eztabaidan, eta ez da ere epe motzean zean. Orduan, nire ustez, energiak jarri behar diren lekuan. Eta non jarri behar dira? Nire iritzirako egitura politikoari dagokionean, momentu honetan, oso garrantzizkoa izango litzateke alderdi abertzaleen artean ikuspegi eta paradigma konpartitu bat egotea, egituraketari dagokionean, naiz eta egituraketa hori epe motzean gauzatzeko gaitasunik ez izan, baino bestalde batetik gure nazio identitatea produzitzeko, ekoizteko erreferentzialtasun bat lortzeko beharrezkoa den paradigma bat eraikitzea urgentea da. Eta ez dirudi bide hortatik goatzenik, nik ja gaztean nintzenean edo gazteagoan nintzenean pentsatzen nuen asko saiatuta eta denbora asko dedikatuta gai honi, hori posible izango zela egun batean, eta oen ja denbora pixa da hortzen ari zait, urte batzu badaramatzat beti berdina errepikatzen, Martxelo Otamendik ikusten hauen bakoitzean esaten dit, beti gauza berdina esaten ari naizela, eta egia da, beti gauza berdina esaten ari naiz, neurri handi batean iruditzen zait, momentua dela erreferentzialtasun hori kokatzekoa. Hori importanteago iruditzen zait momentu honetan, egitura politiko batetik espero genezakena baino. Horrek ez du esan nahi, gure erakunde sisteman alegin behar ez dugunik. Horrek ez du esan nahi gure erakunde sisteman estrategia politikoak gainendu behar ez direnik. Baino, iruditzen zait, momentu honetan lehenetsi beharrekoa dela hain zuzen ere herri paradigma konpartitu bat
eta bereziki gure komunitatea defendatuko duena egituratzea eskema moduan. Eta arriskua dago berriro ere, norberaren superbibentzia politikoa ziurtatu ahal izateko beharrezkoak diren eskemak konsagratzea, baino gizarteari erakustea eskema horiek interes orokorrari erantzuten dioten eskema bat bezala. Eta nik hortik pasatzeko prest ez nago, ez dut hori onartzen. Eta gero, beste alde batetik, uste dut gure herri etorkizuna lantzerako garaian, eta hontan uste dut baita ere Joxe Azurmendiri irakurri diodanarekin bat egiten dudala, herri izaeraren produkzio sistema ezin da politikara mugatu. Eta guk esperientzia asko ditugu hori horrela izan dela jakiteko. Ikusi besterik ez dago, adibidez, lanaren munduan, sistema kooperatiboak zer ekarpen egin dion gure herriari. Batzuetan geure buruari aitortzen dioguna, baino gehiago. Nik badakit, sistema kooperatiboak zer nolako krisia bizi duen baita ere, lehen aipatu ditugun arrazoiengatik. Baina badakit, oraindik ere, sistema kooperatiboan, krisia heltzen denean, gai izan direla, beren soldatak 20% jetxi, eta egoerari aurre egiteko enpleguri galdu gabe. Eta badakit, Fagor etxe tresnak itxi zenean, urtebeteko epealdian, 80%-a birkolokatzea lortu zutela solidaritza sistema baten bidez. Eta badakit, herri honetan gai izan gela ikastolak sortzeko, edo euskerazko egunkari bat sortzeko, edo hainbat eta hainbat prozesu sortzeko. Eta uste dut, ez daukagula itxoiterik egitura politiko batek konponduko dituela, hori da hain zuzen ere nazio estatuaren egituraren eta logikaren logika, pentsatzea gure nazioaren egituratzea, sortzea, egitura politikotik etorriko dela, ez daukagu itxoiterik eta neurri handi batean artikulatu behar ditugu prozesu batzuk, beharrezkoak direnak nolabait ere gure herri nazio identitateari etorkizuna bilatu ahal izateko. Eta niretzako, 2 minutu. Horrek, zer esan nahi du? Niretzako horrek esan nahi du, alde batetik. Eskema konpartitu bat eukitzea. 4 gauza esango ditut eta honekin bukatuko dut. Eskema konpartitu bat eukitzea. Ez balima daukagu eskema konpartitu bat, bereziki abertzaleen artean, nik aitortu behar dizuet ez abertzaleekin ez daukadala fedea handiegirik. Ez daukat fedea handiegirik, naiz eta egunero konbibitzen dudan ez abertzaleekin, esan nahi dut, erakundeetan. Baina, hontan ez dut uste inolako ekarpenik egingo dutenik, uste dut familia abertzaleen artean landu beharreko zerbait dela, baina eskema konpartitu bat behar da. Bigarrenik, herri honei nondik jaten dugun galderari erantzun konpartitu bat eman behar diogu eta ez diogu erantzun individualista bat eman behar. Uste dut, ekonomiari eta alor ekonomikoari orain artean eman zaion, abertzaletasunetik eman zaion garrantzia baina handiago eman behar zaiola. Hontan, askozaz ere aurreratuago dago abertzaletasun historikoa, ezker abertzalea, baina uste dut importantea dela, hain zuzen ere, gure herriaren biziraupidea ziurtatzeko, herri honetan enpresak eukitzea, bertako kapitalarekin eta bertako egituratze sistemarekin. Hori uste dut funtsezkoa dela. Hirugarren adostasuna uste dut komunikazio sistemarekin dagoela. Nahiko lan izango dugu, hain zuzen ere, gure herriaren produkzio sistema egituratzeko, baino ez dugu lortuko baldin eta espazio komunikatibo propioak sortzeko gai ez balin magara. Eta momentu honetan horren inguruan ere adostasun importante bat falta da. Eta azkenik, eta honekin bukatuko nuke, gure naziogintzan edo herrigintzan aurrera egin ahal izateko hezkuntza sistema aurreratu bat behar dugu eta propioa behar dugu. Eta nik uste dut hortan jokatu dugula modurik ankerrenean. Kopiatu dugu Espainiako eredurik okerrena. Eta gaur, gure ikasleak prestatu gabe datoz, geure ikasleak prestatzeko gaitasun handiegirik ere ez daukagu,
eta horrei, buelta bat eman beharra dago. Debate luzea izango da, eta orain ez nuke sartu nahi hortan, zen naziogintzaren inguruko eztabaida batean, baino bere herritarrak ez zitzen, ez dituen herri batek, prestatzen ez dituen herri batek, oso etorkizun kaskarra dauka, eta gaur gure gazteak, naiz eta asko esaten den, belaunaldirik prestatuenak direla, eta abar, nik uste dut gaur sekulako zorra daukagula, hain zuzen ere, formazioari eta hezkuntza sistemari dagokionean. Eskerrik asko.